Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Inigo Aranbarri aktorea etorri zaigu platora. Orain, Iruñean bizi denez gertuago daukagu. Ziur nago historia asko dituela kontatzeko. Goazen ba, berarekin pixkatxo bat hitz egitera. Ongi etorri, Inigo? Eskerrik asko. Zer modu zaude gaurkoan? Ongi, ez dakit. Egia esan bero egiten duela eta hori aurretik ondo prestatu nauzu eta torrenez ja, bai, kontzientziatu. Etortzeko eta zu kamera aurrean nervioso ez, hori ez? Bueno, ez pentsa, Batzutan bai? Eguna dauzkagu, nik uste, egun batzutan igual pixka bajoago nago edo... Bueno, bai, karo. Vulnerableago, nik uste, akusatzen detela esposizio horrek eskatzen duen energia nivel hori ez, da azkenean horregon behar dezu eta bueno, bai ohituta lana asko egin detelako era hortara, baina bueno, beti dauka berea. Egia da, bai, eta gainera, azkenean igual Inigo ez dago energia horrekin ez, baina pertsonaia behar du energia hori ez, eta... Bai, eta bueno, eta lanean esaten dezu ez, personarekiko, baina hemen ere, karo, hemen ni personaje daukat, azkenean da. Inigo, eta bueno, Inigo telebistan. Hori da, nire egoa ez dakipa, ez, hemen elkarrizketan ni neu izango nitzake, baina bueno, nik uste hemen naizena edo gero etxean naizena edo lagunekin beti aldatuko ala zerbait. Hombre, bai, ni baita ere, gertatzen da. Eta nola definitzen zara, zu arte eszenikoen arloan edo, nola definitzen zara? Nik nire burua antzerkilaritza daukat. Beti esaten dut antzerkilaria naizela. Gero egia da, ikusentzunezkoi ere kolpe egin didala eta bueno, denetik egin dutela pixkat. Baina, niri galdetzen badiate, egia da baita igual, saiatzen naizela ies egiten estereotipotik, eta aktorea zela esaten badezu, ez dut egiten, baina jendeak lagun bat bada, beti aurkezten duna bere burua txantxeta, baina esaten du, kaixo, ni Jon naiz, aktorea. Eta orduan, broma hori egiten du, jendeak badukalako aktoreon, ez dakit, glamurraren ideia hola oso, ez dakit, puztu bat, nire iritziz. Estereotipatua, horregatik, eta orduan, antzerkilaria zehala esatezunean, prekaridadean konstienteago izaten da jendea. Nire hori iruditzen zait, orduan, beti nire burua antzerkilaria ezela aurkezten dut, azkenean, prekaridade horren parte nahizelako nire. Interesgarria kontzeptua. Idatziko dute, agendanako, urrengorako. Askotan hori, betikoa, puzten den glamour asunto hori, ez delako erreala. Ez. Eta txikitatik egon zara hor antzerkiaren mundu horretan, edo? Ez, Ez. Jo, ni hasi nintzen 22 urtekin hola. Egia da, egin genitula extraeskolarretan 2 urte zeuki genuen aukera antzerkia aukeratzeko. Eta ni apuntatu nintzen antzerkira, baina beste edozein extraeskolarretara ezala, etzan izan harrapatu nindun zerbait edo... Tokatu zelako, ez? Eta gero, 22 urtekin hola, karrera enun bat ere guztoko, eta orduan zen, hobiren bat topatu beharkoet. Guztoko estetan lan bat aukeratu dut, jazta, asumitzen dut, baina gero, guztoko zerbait bilatu beharkoet, bintzat, aixialdia guztoz betetzeko, ez? Eta hortik hasi nintzen, antzerkian, eta gero antzerki eskolara jo nintzen, eta pixkanaka hasi nintzen lanean, suertez, eta hori ere suerte badalako. Lanerako aukera aukitzea eta suerte aukidetera hortara, eta hortik segidet. Baina hasi nintzen berandu eta aldi berean, gero atzera begiratuta konturatu naiz txikitatik egitetela antzerkia etxean. Hori da, eske batzutan igual formalki ez, baina gero zure pertsonalitatearekin bat edo egiten du, ez? Nik uste atentzio bila ibiltze hori txikitatia datorkiala, orduan da jolastea edo bat imitatzea bestearen egitea, imitazioan ez da igual oso nerea, baina bai jolastu izan dut asko horrekin. Eta orduan, denok garen bezala antzerkilari eta denok jokatze egunez papera, ez? Lehen komentatu eguna, eszenatoki bakoitzean paper desberdina jokatzen dugun bezala, nik usteet landu detela desente, konturatu gabe. Eta gero atzera begira zen dut,
Antzerkilaria zinen lehen ere. Eta zer ikasi zenuen, ze karrera edo hasi zenuen ikasten? Enpresaritza hasi nun. Ostras! Bukature bai, 5 urte. Bueno, antzerki gintzan garrantzitsua da, ez? Bai, baina... Ez duzu asko erabili, ez duzu gustoko. Ez dut gustoko. Claro. Eta gustatuko ez ziren gustatzea, esate dezun Claro. bezala, ondo datorrelako. Baina, deklarazioa egiten eta hasten izenean da, hola, azkena nahiko nuken zerbait. Orduan Claro. nerekin ez di joan zerbait. Orduan, karrera hori ikasi nun, eta bukatu ere bai, baina gero, suertez aukera eukinunez bestetik lan egiteko, ez dut debutatu enpresaritzaren ondoriozko lan batean inoiz. Eta ze eskolatara joan zinen, gero antzerki eskola batera joan zinen esan duzu? Bai, Donostin, antzerki da TAE, arte eszenikoen tailerra justu, han egin ditu 3 urte. Karrera egiten nula, hasi nintzen, pixka konpaginatzen, baina besteari espazioak kenduta, eta azterketak eginez batean aurrera, eta bestean, pixkat, landuz antzerki lana, edo, hortan erramintak hartuz. Eta gero 3 urte horiek egin da gero, lanean nahiko ikasieten sentsazio daukat, edo konpainia ezberdinekin lanean, eta gero joan nintzen, duela, zein beste, 5 urte izango dira, baina Berlinera joan nintzen, neukalako arantza hori sartuta, lankide izan ditun batzuk ikasi zutelako eskola hortan, hasiera batean Londresen zegoen, eta gero ni joan nintzenan Berlinera pasa zuten, eta han urtebeteko ikasketak egin ditun. Eta formakuntza zuretzat garrantzitsua da? Batzutan antzerkiaren munduan edo artearen munduan beti hitz egiten da talentuari buruz, ez edo? Eta zuretzat formakuntza garrantzitsua da? Niretzat Inigo batik ari naiz, bai. Igual zuretzat ez. Esan edet, igual zu daukazu talentua, erramintak intuizioz bilatu eta aldezuna egiteko. Baina nik helduleku beharra beti sentitu izan dut. Eta orduan, zenbat eta helduleku sendoagoak, ni neu ere, ziurtasun gehiagorekin nago taula gainean eta gozatzeko ere espazio gehiago dut. Beraz, nire kasuan, beharra sentitu dut, bai. Eta gero, diozunez ere, baita ere badago, formakuntza, igual formalaz aparte ere, formakuntza ez formala, ez? Igual lanean edo ikasten duzuna, ez? Noski. Noski, azkenean, nik adibidez Oreretako Deiabu Panpin laborategiakin lana egin ditun 2 antzerki obrak, beraiekin lana egin una, ura izan zen, pixkat master bat, azkenean beraiegia eskola Lispan ikasiak zirelako, eta bazan beraiek lan egiteko zuten modu hori pixka xurgatzea eta ikustea, azkenean beraien planteamentua sorkuntza kolektiboa delako. Claro. Baina arlo guztietan, hau da, imaginatzen badugu estenografirako hau egitea, deno jartze ginen, egurra moztu behar bazen beste egin behar bazen, eta dena zen erabat kolektiboa zuzendaritza barne, eta orduan zuari bat zinen antzerkia, edo estenatokia momentu hortan bat zinen personea defendatzen, nik kanpotik, igual nire kriterio hori ere landu beharra neukan, bai edo bai, esateko hau gustatzen zait, edo hori alda galdera, gustatzen zait, edo funtzionatu ezake, edo zein zuzenduta dago, edo zer nahi dugu kontatu edo, azkena mila galdera, ez, eta galderen bidez situatzen joaten zara, edo zure kriterioare pixkat lantzen duzu, eta hori izan da niretzat master bat, lana eginez, gustoko nitun konpainiekin, sorte eukietena, disfrutatzeko edo lanketa hortan murgiltzeko. Errepikatzen duzu sorte eukidut edo hitz hori, ez? Zuk uste, zer egin duzu sorte horren parte edo izateko, ez? Batzutan sortea da baita ere, atzean lanketa bat dago, ez? Edo alegin bat, edo... Bai, nik uste parean egon, beti izatuta ez, azkenean momentu egokian, leku egokian egotea tokatzen dela, ez? Sorte horrek jo zaitzan edo parean harrapatu. Orduan bai, nik uste nire inkietude horrek eraman indula, gero ikastaro desente egin genitun baita, hor bada Aulestin, Adel izeneko euskal antzerki laborategi bat edo esango deguna. Ander Lipusen... Hori da.
Egon da hemen Ander Egon Lipuzuela, da. justo hor eserleku horretan. Begira. Bai, Mundo Polskirekin ari Hori da, direlako orain. bai, eta etorri zen. Karo, bera ezagutzen dut hori, antzerkiarekin hasi nintzen garai hortatik, 21 urte nituen garai hortatik, ikastaro batzuetan topo egin genulako, gero aulestiko hauek bihurtu zienak, hasiera baten erdera zien, gero horre euskeraz, berak ere komentatzen zuen zalantzak zitula, ez? Erderaz egin, euskeraz egin, zure mundua, zure imaginarioa, guzti hori, eta, ni gogoratzen naiz, gaztelerazko stage haietan edo ikastaro haietan oso desubikatuta ikusi nindula ni berak esan zian hori. Eta konturatu zela ez horregatik bakarrik, baina tartean hori egin behar zela beste tailer bat, euskeraz. Nola sentitzen zara erosoago antzerkia edo ikusentzunezko zerbait egiterakoan euskeraz edo erderaz? Erosoago jartzen zara edo zertara. Claro. Nire ama hizkuntza euskera da. Eta egunerokotasunean orain ere zortea eta euskaraz bizializateko. Eta Iruñan ere, nik niko sorpresa hartzea ditut, beti ere euskera saiatu eta uste baino desente jende gehiago egiten dulako euskaraz gutxienez ulertu. Eta ulertzen duen jende horri, nik esaten dut, zuk pasaituzu euskaltegian ez dakit zenbat ordu, nik gutxien zor dizudana zuri da euskaraz egiten saiatzea. Nahiz eta zuk ezin niri euskaraz erantzun, orduan hori saiatzen naiz bilingüe, ez dakit, harreman edo elkarrizketa bilingüeak planteatzen, ez nik uste hori badela pausua. Jende horrek nik baino esfortzu gehiago egin du euskara menperatzeko. Niri emana etorri zait. Eta bereiek esfortzu bat egin dute, orduan hori behintzat zor diedala iruditzen zait. Saiatzea ni beraiei euskaraz egiten, ulertzeko behintzat egin dutelako esfortzu bat, hori justifikatzeko behintzat esateko, amortizatu ezaten esfortzu hori, eta gero, beraiek niri erderaz, zoragarri. Baina hori, esaten izuna, naiz horra darretatik, baina euskara nerea izan da, ama hizkuntzaren partetik, barrutik ateratzen zaidan zerbait da, eta improvisatzeko ere, beste soltura sentitzen deten adibidez. Interesgarria. Eta esan duzu Iruñera etorri zinela, eta zerbaitengatik edo antzerkia edo horrekin zerikusia? Ez, justu kasu honetan ez zaukan zerikusirik. Antzerkiak aukera eman zigun, nola baita esateko. Bikoteak hemen lana topatu zunez, ona etortzea izan zaunla bere proposamena edo bere ataka hortan zegoen, orduan erabaki honun, biok etortzea. Neri ere malgutasun pixkat ematen didalako antzerkian aritzak. Eta baita ere, Nafarroan orain nahiko ikusentzunezko gauza asko egitenak dira, ez? Eta antzerki munduan baita ere, badago pizkunde moduko bat, ez? Badirudi? Neuk ere ez terrenoa gehiagik kontrolatzen. Ez dakit hemen, esate dizut, antzerki ikuspegitik, ikusten da antzerki eskola adibidez gauza oso potentea dela, eta eskola bezala nik inguruko antzerki eskolei begiratuta, Gasteizkota edo Donostikoa edo, hor badaude, iruditzait oso potentea dela. Bereien eskaintza, bereien ekartzen duten jendea, ikastaroak ematera, guzti hori, eta lagunak baitut horrik hasi dutenak, eta bereik esandakoagatik, esate, hau nibela da. Orduan, formakuntza aldetik iruditzen zait, Euskal Herri mailan, bai. Eta, oso puntakoa iruditzen zait, eta gero lana egite aldetik ikusten detenagatik, ni ohituta nago, EAN edo, Euskal Autonomia Erkidegoan lan egiten, eta han lan egiteatukatu zaidanean, emanaldi desente aurrez lotzea lortu duten konpainiekin egin izan dute. Hori ere sortez, igual parean egongo nintzen, edo dena dela, baino bintzat hori tokatu zait. Eta hemen ikusten detena da, emanaldi desente lortzea, ia ezinezkoa zaila, nire inguruko lagunei, oso jende potentearekin lanean ibilita, oso jende potentea elkartuta, hala ere, badagola hor estruktura edo ohitura edo kultura kontu bat, oztopatzen duena momentuz behintzat, zirkuito kontzertatuan kontu hori beste modu batera dagolako planteatuta Hego Euskal Herrian, Hego Euskal Herriko bi parte hauetan, ez? EAN edo Nafarroan. Hori da somatzen detena.
Bai, orduan, era hortara, eta gero ikusentzunezko dagokionez, Nafarroan produkzio asko egiten dela, eta hola, gero horrez dute trampa desente dagoela baita. Nafarroako inzentio fiskalak lortu alizateko badaudelako baldintza ezberdinak, eta igual 3 baldintza baldin badie, horietako bat da bertako jendea kontratatzearena, eta guztia, portzentaje bat, eta hori. Baina, karo, igual 3tik 2 baldintza beteta, ja badauzkatzu inzentibo horiek, eta igual hori, esan beti dago aukera hori, eta aktoren aldetik bereziki, igual tekniko batzuk entzun detenagatik bertakoak izaten dira, edo inguruan fitxatzen dituzte, baina elenkoa, aktore ikuspegia, aktoren aukeraketan ikuste egina datorrela kasu gehienetan, ez bada personea txikietarako edo dena dela. Hori asumatzen detena ikusita pixka zerrari den mugitzen. Eta, aipatu duzu nola Euskal Erkidegoan eta adibidez igual Nafarroan antzerkilaritza edo kudeatzeko modu ezberdin bat dagoela, ez? Eta nola egin genezake edo biak ezakit sare moduko bat izateko non errezagoa denez Nafarroko antzerki konpainia batentzat Euskal Erkidegoan ibiltzea eta aldrebes. Hor sartzen gara, nik uste sartzen gehala terreno batean, gure esku ez dagoen terreno batean. Ez dagoena, karo. Bai, nik uste hor dagoela programatzaileak sare bana daukate bai hemen eta baian, eta programatzaile horiek ez badute kriterioa aldatzen edo ez badiete EAEko programatzaileek Nafarroakoei diskriminazio positibo ikuspegi batetik beraiek ere beti ere Nafarroako jendea kontratatzen saiatzen euskeraz egiteko esfortzu egiten ari direnak, holako zerbait ez badugu egiten, gu ez gara programatzaileak, guk ez daukagu kontrol edo botere hori, orduan. Neri iruditzen zait, eta hori ja pertsona bezala, Nafarroara etorri arte nitzela konstiente hemen euskeraz bizitzea eta euskeraz kasu honetan antzezlan bat sortzeak ze esfortzu suposatzen du. Eta nik usteet EAEko programatzaile guztiei hori gertatuko zaiela. Ez bada norbait hemen urtatzu bizi izan dena. Orduan, ez badira esfortzu horren konstiente, inoiz ez dute diskriminazio positibo hori egingo, edo Nafarroako konpainiak egongo dira gaur egun dauden bezala, EAEra iristeko desiatzen eta sarritan zailtasun handiekin. Beste batzuk iristen dira, baina, ez dut uste oso orokorra denik. Hori da. Zaila da, eta gainera hemen euskeraz antzerkia egitea, adibidez antzerki bera bi bertxota egitea baldin baduzu ez, gaztelerakoa eta euskerakoa, beti izango dituzu gaztelaz askoz ere emanaldi gehiago, ez? Baina gero ikusten duzu eta esaten duzu igual, Iruñerrian eta edo iparraldean, ez Nafarroko iparraldean, aur pila bat egiten dut euskeraz ez, eta helduak baita ere, baina gehien bat aurrak ez, eta ez dago, igual ez da inbeste programatzen ez, baina... Bai, hori da, horregatik, nik uste horria programazio kontuak eta dela tarteko. Eta zirkuito kontzertatuak nola planteatzen diren. Adibidez, zirkuito kontzertatuan sartzen bazara nik uste gutxienez 15-17 programatzaileek hautatu behar dutela zure proiektua. Oraindik montatu gabe daukazun proiektu hori hautatu behar dute. Horrez esan nahi du, konpromiso bat hartzen dutela, beraiek emanaldi hori emateko beraien herrian. Horrek esan nahi du, ezer egin aurretik 15-17 ez dakialako zifra... Hori da. Beraz, horrek ematizun bermea edo babesa beste kontua da. Lasaitasun puntu hori ez, ematen dizu. Bestela zu hasi zaitezke ezer ziurreuki gabe 2-3 emanaldirekin gauza handia prestatzen, normalean gainera zeure poltsikotik jarri izate duzula, eta gero hori erortzen bazaizu, azpian harrapatzeko ere nahiko arrisko orduan hori da nik uste desberdin bizi detena, orain arte ikusi detenakin, esatizut nik ere hemengo panorama ez dut gehiago ezagutzen. Eta gero lehen hori mentzionatu duzu prekarietatea edo, eta zer ematen dizu antzerkiak edo, zer ematen dizu edo arte eszenikoak edo, horretan jarraitzeko naiz eta prekarietate puntu hori edo izan? Igual hori, karreran sartu nintzenean eta jo bibila hasi, hor neukan sentipenaren justu kontrakoa. Esan garai hortan ikusten nuen, lan bat aukeratu dut, eta normala da, gustoko ez dezun lan bat egitea. Hortik dator lanaren kontzeptua, eta hortik dator hobi hitza ere, ikusten hobia da arnasa hartzeko modu bat, enun inoiz imaginatuko arnasa emango lidaken
Lanbide bat izatea, hori da. Baina, hori da, orduan, hori delatan ikustet, ikusi etenez hemen lana egitea dukadala, ba hor sartu naiz, eta orain bestera bueltatzea zaila egingo litzaidake. Momentu hontan, pasioz bizidetelako nire lanbidea, eta pasio hortatik, tren hortatik jeistea oso gogorra egingo litzaidakelako. Pasio hortaz elikatzen zara, ez? Bai, noski, eta ezagutu izan ezpanu. Claro. Nere ideia hori zela, esaten nuen, egingo dut, enpresa hitzak ematean, edo lan lehor eta grisetan, eta barkatuko didate enpresa hitza egin dutena, eta hortan lana egite dutenak, ez? Baina nire ikuspegia da, ez dut uste hau gizartearena denik. Hori da. Bai, ez dure honetan ezagutu, beste lagun bat esatezuna, ez? Niri asko gustatzen zait. Eta hortan egiten zuen lana, ekonomilaria zen. Orduan, karo, kasu hortan, esatezu, bai, jendeari gustatu zait, eta ni hori zoragarri iruditzen zait, eta nik ere saiakera egin, saiake karrera daukada, igual neu egiten hastea deklarazioa, errenta deklarazioa, baina ezin dut, sortzei tolago txatzeraka da, esatezula, hori izango da tokatzea gana. Orduan, lanbidea aukeratzearen arrazoia nik uste hori dela, pasioz bizietan zerbait danez, prekarietate horretaz haratago, oso prekario da iruditzen zaidalako lanbidea, aukeratzen dut egunero. Eta kosta zaite, honetan nik uste daramadala 15 urtetik gora, eta urte askotan nire sentimentua etzuen lurrik ikutzen sentimentuak. Hau da, etzen ni antzerkilarian naiz eta kitxo punturik ezinun jarriotik, koma bat, 3 puntu, beste zerbaiten bila ibiliko banintz bezala etengabe, eta gaur da eguna, esaten dutela bai, antzerkilaria naiz, eta punto, eta lasainago horrekin. Naiz eta egunerokoa eta etorkizunari begira ikusten dezuna, ez den oso lasaigarri, berezik ikuspegi ekonomikotik eta estabilidade aldetik. Eske batzutan beldurtzen gaitu, ez? Hori etorkizunari begiratzea eta esatea, ostras, eske honetan nago oso gustora nago, baina, ostras, eta gero zer? Eta beti izango dut honetaz bizitzeko aukera, ez? Eta hori aldatu beharko litzateke, ez? Ze, ez dakit. Ez dakit. Artea eta kultura eta beharrezkoa da, ez, gizarte honetan. Bai, dudari gabe. Nik horrela, zesango izupanik, baina kontua da, bai, ikuste dezula errealitatea zein dan, eta ze laguntza dauden, eta ze babes dagon, eta ez ertea lanean dagon edozeinek hartu du. Guk lan establerik ez daukagu. Egongo die salbuespen batzuk, nire kasuan egun hortan bertan lanean nintzen. Eta hala ere ez daukat eskubiderik. Erte bat eukitzeko. Ez daukat, inoiz ez dut horrelako eskubiderik eukiko, eta ez zuen, erteat ez da denon poltsikotik, hau da, denon zakutik, denoi emate zaigun zerbait, eta nola gaude gu hortik kanpo, nola guk ez daukagula eskubiderik, horra lan egiten dugun aldiro, horra botatzen badegu hortik hartzeko, nola da posible denei ematea eta guri ez hortik ezer banatzea. Ikaragarria iruditzen zait, eta hor gaude, orduan, karo, gure eskubideak ala moduzkoak, eta gero antzerkia egiten dezunean ere, lan egiten dezun egun hortan, gizarte segurantzan alta eta baja emate zaizu, eta orduan, karo, zuk paro bat osatzeko ere, nahiko lan. Nahiko lan, orduan, bai, eskubide aldetik oso prekario. Jubilazioa, jendeak esatu du, inor ez da jubilatuko, jaia, gure agintza segurua da. Zuena, segun gestioa eta holako kontuak. Nik uste jendeak hori errex esaten dula, inor ez da jubilatuko, baina inork ez dula pentsatzen benetan, ez zaiola iritsiko jubilazioa. Nik uste ditut jubilatu dauden edo jubilatzear dauden lankideak, ofizioko lankideak, eta oso egora delikatua. Ja, adin hortan eta esatezula joa batzu lanea segi behar, edo niko pentsio prekarioarekin, eta hola, eta ni horran zalni joa. Ze pentsatu amate izu, bai. Baina arlo positiboago batean, ze proiektu politetan zaude oraintxe bertan? Orain, orain nago, aurrekoan hemen egon ginenean elkarrizketan, Iruñan antzerki eskolan eman genuen obra batekin, fadoak entzuten zituen gizona, xake produkzioak,
egina, eta, bueno, hor nago Ane Gabarain, Kepa Arrasti, aktore bezala, 3 gaude, eta gero Xabier Ormazabal eta Getari Etxegarai kanpoko ikuspegia emanez, zuzendari eta zuzendari laguntzai. Orduan, hor egin dugu oso lan polita, eman ziguten gainera, azkenean errekonozimentu ere gauza ederra da, eta Donostia saria jaso genuen, azkenean da urtean zehar Donostian euskaraz egin diren antzerkien artean bat aukeratzen dute, eta sari bat eman gero 2 urteren barruan beste emanaldiren bat sortzeko, eta oso polita horrek ere, poza ematen du. Egia da, ni jartzen naiz ilunean ere kontatzen, baina alde positiboak daude, ez? Bai, hori da. Nire kasuan, nik uste sorteuna naizela, esatez bezala sorte hori ere bilatu indetela, eta bilatzen segitzen dutela egunero. Baina sorteuna naizela hori, eta gero bada beste proiektu bat ere, pelikula bat irailetik aurrera egiteko asmoa dagona. Eta Errementari pelikulako zuzendaria, Paul Urquijok zuzenduko duen Irati filma. Irati, bai, egia da. Bai, eta hor pertsonaia txiki daukat, baina ilusio ikaragarria egiten didana. Bai, Errementari ikusi nun, asko gustatu zitzaidan, da zen ze polita, tipo honek egiten duen lan, aurretik ere bere laburmetrai batzu ikusitan ditun, eta hori, eta orain pelikula hortan parte hartzeko aukera izatea bera gauza handia da. Beraz, antzerkia eta ikusentzunezkoa beti partekatzen saiatzen zara, ez? Tokatzen dena. Esan nahi dut, etorriko balitz antzerki aukera pilo bat edo ikusentzunezko aukera pilo bat, orduan, egongo nitzake igual tarte gehiago bati dedikatua odena dela, baina gaur da eguna, oraindik behintzat ez daukadana nire buruari permiso hori materik edo luxu hortan erortzerik aukeratu egin bat. Momentuz, etortzen dena hartzen dut, eta ezezko asko ez dira izaten. Ez bada, igual aurreko antzerki emanaldi batekin kointzitzen zuen beste proposamen bat, ari ez esatea, baina orokorrean ez dut olako talka handirik euki, orduan datorrenari heltzen diot, eta pozik, oso gustora. Eta, jendeak beti baduka horre ideia ez, azkenean aktorea zaren ez, edo antzerkilaria edo, egiten duzula, modu berdinean gauza bat eta bestea, baina egia da oso ezberdinak direla ez, eta lana oso ezberdina dela baita ere ez? Bai. Zertan da ezberdinagoa edo? Hori nik uste oso personala dela, barrutik sentitzen dezun hori ez, baina nahiko gauza objektiboa dena da, adibidez film batean edo ikusentzunezko edo zein telesailetan gutxiago, baina gaur egun, etxean olako pantaila txarra geukita, antzeko, edozein gestu txiki, nahiko handi ikusteko aukera da, batiz bat zineman, pantailaren dimentsua ikusita. Orduan, hor badago sutiltasunean jolaserako espazio bat, hori da. Eta antzerkian adibidez, zuk ezin dezu egin lehenengo filakoarentzat antzerkia. Eta pentsatzen baduzu, 800 mutakako antzoki batean jaundira jarrita, noskizu denentzat ari zara. Eta ezin dezu ahaztu, goi-goian anfiteatroan dagoen pertsonarekin ere. Orduan, begiradak denentzako izan behar dute, ahotsak denentzako izan behar du, zure gestualidadeak denak. Orduan, denekin pentsatzen hasten bagara, azkenari egiteko proposamen hori izango da desberdina. Distantziagatik bakarrik. Orduan, nik uste hori dela neurri kontua. Neurri kontua eta kasu batzuetan antzerkia egin behar baduzu antzoki oso txiki batean. Horre ere, antzerkiaren barruko neurria desberdina izango litzateke. Eta zeuk, ibili behar dezu jolas horretan, neurria hartzen eta denala. Gero egia da, ikusentzunezkoetan badagola beste kontu bat, egon behar dezula denbora asko zain, eta gero zain egon ondoren, datorla zure momentu bat egon behar dezula momentu hortan. Superkonzentratua ez? Ikaragarri. Orduan, konzentrazio lan oso potente badago, antzerkiak berez naturalki dakarrena. Antzerkiak momentua bizitze hori... Adrenalina ez, hori ez, jaten zaitu hor puntuan. Deno gaude hortan. Bada liturgia bat, bada ritual bat. Magia hor sortzen da. Besteak ez duen liturgia hori nik uste badula antzerkiak eta denok gaude momentu hontan
egoera hontan historia hortara jarrita, eta zure energia guztia ikusle bezala eta nire aktore bezala, eta lankideena eta teknikoaren, teknikariena eta bai. dena energia hori hor dago. Orduan, kontzentrazio hori Errezagoa da, ez. talde ritual baten barruan dago, denon kontzentrazio baten barruan, zu ere bat gehiago zara. Bestean berriz, da, hori, denak daude konzentratuta, bai, pixkat bai. Kameratzen da guztiak kaosa, gero telebistan ikusten da superpolita. Pixkat bai. Nekaro hor dago kaos bat, eta zu hor nola jartzen zara. Eta bereziki, izango litzake, estena bat eta bestearen artean, zu sekuentzia daukazu, eta bera, bukatu orduko, jende hasiko da, kamera mugitzen da ikaragarrizko kaosa dago. Zuri ukitzen, ez? Bereziki hori, esan nahi dut, zu konzentratzen, saiatzen aizea momentu hortan, zure espazio vitala ere ez dezukik hortarako. Ez. Marioneta hutsa zara hor. Orduan, egite dute, pin-pam, dena ikutuko zaituzte eta astindu, inkluso momentu batzutan, eta bukatzen dut denean, zuk eskatzez paduzu, eta normalean ez da hori kontemplatu egoten, ez daukazu tarterik, esan nahi dut, makillajeko baldin bauka tartea, eta beste baldin bauka bere tartea, eta gero horrere, badaude diferentziak nik uste. Teknikoago diren gremioi, badibez, soinuak arazoa baldin badu edo, irudi ekipoak edo, baldin badago arazoren bat, denbora laseago hartzen da, jantzitegi edo makillaje edo arazoren bat baldin badago, baino, hori da nire reflexioa ikusitakoagatik. Alare, denek daukate bere espazioa handiago txikiago, eta denek bukatzen dutenean, bagoaz. Claro, eta zuiago marzara prest. Orduan hori... Modan daude mindfulness eta meditazio hauek, igual interesgarriak izaten dira, ez? Bai, ez dakit niri... Sartu beharko dituzte horre eskoletan, ez? Ja, izan daiteke, ez dakit, bai neuen naizola oso antzerkiak bergort zaitu hor eta momentu hortan egotera, baino bai, azkenean bai, egon behar dezuna da konzentratuta eta zeurea aurretik asko landuta eraman. Hori bakoitzaren erara, asko landuta ez du esan nahi dena lotuta, baina asko landuta emateak nik uste, hori emateizula, segurtasunarekin edo. Lasaitasun bat emateizula gero momentuan, jolastu alizateko. Eta gero badituzu hor taula gainean kontatu daitekeen anekdotaren bat, edo horrela interesgarria. Batzutan hor, zuzeneko horretan ez, gertatzen dira gauzak, ez? Igual kamera baten aurrean gertatzen baldin badira, korten edo esan daiteke, baina zuzenekoan, ez? Batzutan hor gertatzen dira gauzatxoak eta... Ez zaitu hortzen. Galdetu izan bazenit, ni memoriakin hola hiltzen naiz. Memoriak bat gauzatztarako... Bai, ez dela esango izut, baina bai, momentu honetan ez dut buruan olako anekdotarik. Nik uste emanaldiro izaten direla, eta bati gauza bat astua zaio, besteak konturatzen da, publikoa ez konturatzeko ekipoa egiten dugu, eta segitzen dugu jolasea, baina bai, nik uste hori, despisteak, ahazteko olako... Blankazo horiek ez? Bai, blankazorik ez, zorionez, hori nik uste oso gogorra izango litzatekela, baina despisteak bai. Baina, karo, blankazoa baldin badator, ostra. Imaginatu, ondokoa bai egon behar dena hor. Bai, hori da. Adi. Bai, monologo batean etortze bat zaizu. Hori da. Pues ya está, monologoak enduta. Gogoan dut. Bitu. Bai. Blankazo bat izan dut, monologo batean, zizurren. Baitu, gaina. Duela igual 10 urte edo gehiago pasada. Bai, egiten genuen, gazteentzako Einsteinen olako monologo bat, ados teatroarekin, eta gogoratzen naiz momentu bat egon zala, nik uste etzela antzeman, baina nik barrutik bai, ederki antzeman nuen, egon itzela 5 segundu, zuri, ez zitzaela etortzen, eta segitzen nuen jolasten personarekin, 5 segundu, igual ikuslearentzat ez da inbeste, niretzat izan zan oso luzea. Eske gero, zenatoke gainean, 5 segundu dira... Eta monologo batean ezin dizu inoz kableri bota, hori da kontua. Eta izan zen, niretzat, 5 segunduan, galdu, eta gaina galdu zehala pentsatzen badezu, Bai. Eta etorri zitzaidan, eta segin nun, baino, jarraitu zenuen, Bai, noski, etorri zitzaidalako, retomatu behar nun, eta taka jarri nintzen, eta etorri zitzaidan, heldu nion, eta jolastu nun berez, baina momentu hori, eta gaitzan bat luzea izan. Baina nire oso luzea zitzaidan, bai. Ni batean estena oso bat jan nuen. Bueno.
Zena oso bat, Gainera konturatu gabe, eta gero amaiera zundarekin hitz egiten. Zen sufritu. Ni ez? Estena oso jan nuen, eta gainontzekoak, pues eso, jarraitu behar izan zuten. Ba, zeu txapeldun. Bai. Bai. Eta COVID-aren asunto guzti hau, eragin handia izan du zure, pertsonalki zure lanean edo produkzio horretan edo... Produkzio horri, konkretuki ez dio gehiago eragin. Izan ere, aurretik ja lotuta genuen, zirkuitu kontzertatuko historia hori, orduan saiatu ginen mantentzen, eta hor genuen zalantza, arau, goitizetozen arauek ez ote ziguten oztopatuko ensaiatzea adibidez. Eta egon ginen ensaiatzen, ekainean, aurreko urteko 2020 zelebre hontako ekainean, uztailean egon ginen Biarritzen, han egonaldi bat genula, ekainean Tolosan, eta gero irailean bueltatu ginen Tolosara. Eta horrela ematen du, beti egonaldi bakoitzaren aurretik, zen arauei behiratuta, igual erori egingo zaigu. Igual erori egingo zaigu eta libratzea ginen, eta ez, kontua da, Tolosan denez eta Tolosakoa pribatua denez, hor badago baimena, hor da maskariekin eta modu honetan, baina egin dezakegu. Biarritzera jun, eta orduan pixka lasatu ziren. Egia da, justo hori parrauen. Eta orduan izan zen, txirrikitoetatik sartu ginen, eta lortu genuen ensaio prozesu guztia behar bezala egitea edo asmoa genuen bezala. Zer aldatu gabe, eta gero irailean estrenatu genuen, eta hortik aurrera emanaldi dexente eukitugu, eta horrere erortzeko zorian egon dira dexente. Irailetik abendura ere, arau aldatze dexente egon direlako, azkenean olatu bakoitzarekin tortzan restrikzio gehiago. Eta antzokiak ere, ez dakiz ordutatik aurrera itxita. Eta hala ere, iparraldeari begiratuta, hango lagunek urtebete daramate lanik egin gabe. Gero egia da, ez dakit nik orain gontan nola babestu dituzten, baina han badagola, ez dakit nola esan, babes berezi bat edo intermittanz dalako horrekin. Orain ez dakit nola moldatu dien edo kaxarik egin duten, laguna hauei laguntzeko, urtebete egon dira antzokiak itxita. Eta baziren horren inguruko protestak ere. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu? Bai zure etorkizuna eta bai arte eszenikoen etorkizuna, bai Nafarroan, Euskal Herrian? Ez dakit. Egia esan ez dakit. Nik uste ja errepaso egin degula. Bai, egia da. Bai EAeko eta bai Nafarroako arte eszenikoena, gero hori iparraldean, nik uste babes puntu hori badutela. Etorkizuna gure esku dagoena egiten jarraituko dugu. Gero nik uste instituzioek inplikatu egin behar dutela. Eta kasu batzutan gehiago inplikatzen dira eta bestetan gutxiago. Claro, beraien diru laguntza gabe, bai testuak egiteko, bai proiektua martxan jartzeko, nahiko salduta gaude. Eta, ikusiko dugu, ni optimista naiz, eta neure ikuspegiari dagokionez ere, azken aldian guztia pasatare, lana egiten segitzeko aukera aukiet. Eta horrek poza handia ematen dit, ilusioare bai eta gogoa, orduan bai, momentu honetan ilusio handiak nago lanerako. Beti baita ere diote ez, krisi aldi garaietan edo, badagoela beti loratze bat edo ez, kulturaren dagokionez edo, hori historian zehar bai ikusi da ez, baina ez dakit gertatuko alden edo ez, oraingoan. Ez dakit, honen haupa diot nik, dudari gabe. Kontua da gero egia da, neko golpe izan dela hauden ontzat. Eta neko golpe lagun bat eukinun, antzerkiak idazte dituna eta egontzan COVID-akin. COVID-a pasazun eta berak etzun, nola esan, sintoma hondirik. Sintoma hondirik, bai. Eta bera lasai zegoen, eta zen egon eta, hartu aldezu tarterik zerbait idazteko edola, ez pasatan nengon. Normala, itxialdi bat proposatzei zute, eta egon behar duzu, itxita, ezin aterata, pasadugun urte hau, nik uste horrek eragindula bakoitzaren animoan, bai, eta simbolikok ere bai, eta hori bakoitzaren animoan asko, eta gaur egun ere, iruditzen zait oraindik resaka horrekin bagaudela, eta sortzaile bezala, beste krisialdi mota bat balitz ekonomikoa da, kasu honetan ikuste krisialdi emozionala ere baukagula. Eta hori da gure lehen gaia, orduan
nik uste pixka lehortzen utzi horko dugula gure emozio zaku hori, oraindik guztita golago eta ateratzeko tareneko lan. Horean ere sentsazioa, momentu eta baina, ez dakit, ikusiko dugu, pixkanaka, pixkanaka. Bueno, bai egia da, artea lan egiten duela ez emozioekin eta ez dakit igual zentzu horretan baita ere garrantzitsua dela ez momentu horretan non psikologiko nahiko, ez dakit ostia hartu dugun. Bai, dudarik gabe. Eta... Dudarik gabe, hor gertatzen dena da, gerra bat eta gero, momentuan bertan igual, gerrari buruz ezin da hitz egin, ez? Antzeko zerbait, ez? Kasuntan ere, hau irutzi golpe handia izan dela denontzat, eta klaro, honi buruz hitz egin edo beste gauza batzuei buruz hitz egiteko ere, beharra sortu behar dela, osea, esan atera behar zaizula, eta bueno, batzui aterako zaie, beste gutxiago, irutzi zait, resaka emozional honek eraingo dula igual, eta hemendik urte batzutara, edo, hilabete batzutara, nik uste borbor hori etorreko dela, eta hasiko dela, dena loratzen gauza guztia bezala, nik uste ditz. Ea. Eta horrik uste dut, okazula gauzatxo txiki bat? Bai, santzen edan ez, antzerkiakin lotzen nun zerbait, ez? Primera, noski baiet. Bai, karri dut hau. Karri dut. Bai. Justo orain arte izan dugu hemen horrelako, pues eso, txano eta bastoi moduko bat. Homenean, baina kendu dugu ja gauza asko genituelako. Bai. Ez, karri dut hau, nire amak egindako eskulan bada, eta gero hori gogoratu etela, txikitan inauteri garaian nola janzten ginen. Eta hau ez da nerea, baina nire ama irakaslea zen, eta hor bazen nire aman eskolako ikasleen argazki bat, tartean hela batzu agertzen dira dela. Baina hori gogorarazten didalako, hori biak nahaztuan, Chaplin disfrazatu eta bauzkatola oso txikia gineneko anitan nire anaia argazki batzuk, eta hori nik uste antzerkiarekin bai lotzen dutela, txikitatik antzerkia egite hori egun hortan bada ere. Inauteriak horrekin lotzen ditut, eta nik uste momentu horietan oso asko gozatzen nula, gure amak ere inpete handia jartzen zuen eta pilo bat zaintzen zuen jantziak. Bai, eta gu mozorrotzeko hori, gero egia da, ni azkoiti harra naiz, eta han izaten da inauterietako asteburuan egoten zan olako lehiaketa bat, eta nire amaren aldeko lehengusuekin eta hola, egiten genuen karroza bat, baina ikaragarria egun batean egin genula, frankismo garaiko eskola bat, eta pupitreekin, eta irakaslea, eta karrozan, beste urte batean egin genuen olako zezen plaza bat, plazan antolatu, torero egin zezen, oza, ez benetakoa. Eta zuek eskuekin egiten zenuten guztia? Bai, baina ikaragarrizko lanketa suposatzen zuen. Urte osoko lana. Bai, ia, eta gumea ginen, guk osatzen un ikaragarri. Baina, hori zen gure gurasoen lana, eta izero sabena, eta hola. Orduan, beraiek bazuten olako teatroarekiko maitasun bat, inoiz ez dira nahi tortu, orain konturatzen naiz, baina hori iruditzen zaizela teatralizazio bat urte osoan prestatuta, antzerki horra bat egiteko inauterietako larun bat horretan herrian. Batzutan ez diogu igual antzerkia ditzen, baina... Bai, eta urteroko mozorrekin gogoratzen naiz, eta urte pilo batean segidan eman zigutela sari hori, eta sari hori izan diru txiki bat, baina hori aliziente bezala hartuta urrengo urtekoa prestatzen zuten, eta gero konturatu naiz ni horrekin. Niretzat zan urteroko festa, momentu hartan umea ginen, eta zirko bat beste batea, baina ikaragarria. Ze guai. Bai, oso polita, orduan hori umetako inauterien garai hori horretarazten didan. Eta igual zure astapenak, antzerkiaren munduan naiz, eta horrela ez konsienteki, ez? Hori da, izan daiteke. Ez izan? Izan daiteke. Mila esker etortzeagatik, eta guztio kontatzeagatik. Eta zorte hon zure proiektu guztietan. Baita zeuretan ere. Mila esker. Hori da, segi atope hor. Eta asko zaindu. Hori da, mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.